Baina Jintxausti, Aizer taldeko kirol zuzendaria, denboraldia bukatzen ari garen honetan, talde guztiei galdetzen ari gara, ea zemuz juntzen zuen denboraldia. Aurtengoa zuena, zemuz junda? Bueno, generalean nik uste denborali ona egin dugula, garaipenak lortu duguz, guretzako hori, pausu polita da, importantea da, eta gero, torneo lehendakarian hor kajarekin egon gara lehian edo gaude, oraindik, naiz da sailuki irabazteko, hor ibilik gara ezta, baita ere protagonista izan gara iesaldiakin, eta pelotegian nik uste presentzia handia izan dugula urte guztian zehar. Zarete talde indartsuena, baina bai lortu zuela garaipenak, esan bezala, Duramen irabazi zen duten Iker Barandiarekin, eta orokorrean maila ona ematea. Posik egoteko modukoa, ez? Bai, hori, azkenean resultatu ikusita emaitzak, bi garaipen lortuta, nik ustot talde, handiaz gara, eta, presentzia izan dugu izaldietan, protagonistak izan gara urte guztian zehar, eta horrez gainera, bi garaipen lortuta, nik ustot posik egoteko moduan gaudela. Formakuntza taldea zarete, beti gazteenei aukera ematen, eta horrela jarraituko duzu, suposatzen den hurrengo urteetara begira, nola planteatzen duzu taldea? Bai, hori da gure filosofia, ezta? Azkenean bai Durangoko txirrindulari eskolakoak eta Getxoko puntagaleakoak oinarria dira guretzako, eta horre da segituko dugu, ezta? Kanterarekin lan egiten, basearekin, eta formakuntza lehenan beti bezala. Ander Gantzabal, Aizer taldeko txirrindularia, gaurkoan jakin nahi dugu, denboraldian nola juntzen zuen Aizer taldekoei, zuri txirrindulari berriak, kakotxen artean zehalak txerralotik zatorrela, jakin nahi genuen, nola izan da lehenengo esperientzia hau? Bueno, pertsonalki urte hasikeran apurget koste jaten pelotoirako mugimenduetara adaptetie, eta esfortzuak non egin eta zelan ikastie. Baina, nik uste dut bigarren zatian batez ere udako uztaien eta abuztuen nahiko txukun ibili ari zen garala, ez? Talde bezala, urte hasikeran nahiko talde sendo osatu gendun, gero arazo batzuk medio lasterkariak jausten junin dire, eta azkenien aldogunegaz bukatu dugu, ezta? Ondo esan duzun modura, ikasketa prozesua izan da zurea, gero udaran postu honak eta podiumak lortu dituzu. Bai, horixe da, ez? Azkenean niretzat lehenengo urtea da pelotoi barruen, eta apur bat kostatzen da lehenengo urte izan da beste esperientzia gehiago duten lasterkariei aurre egitea, baina nire ustez nahiko ondo aritu gara. Zer moduz hurrengo urtera begira, nola ikuste dituzu hurrengo urteak? Datorren urtean ja elite lehenengo urteko txirrindulari izango naiz, orduen saiatuko gara behintzat topera egiten urte bat, eta ea salto eman aldugun edo bertan bera utzi behar dugun. Imanol Alvarez, Aizer taldeko txirrindularia, denboraldia bukatzen ari zareten honetan, denei galdetzen nahi dizuegu, zemuz jundan denboraldia, zuei Aizerren zemuz junda urtengo denboraldia. Bai, nik uste talde moduan aurrera pausa bat egin degula, bi garaipen lortu ditugu, Iker eta Fergusekin, eta gero podiunean baitxa agertu gara. Pertsonalki igual ez da urte honena izan, kaide asko izan ditut eta gaixo ibili naiz, baina bestela talde moduan ondo. Zuk esan duzu, zoririk gaitza izan duzu, baina hori ere txirrindularitzaren parte da, gure kirolaren parte da sorte txarra izatea, ez? Bai, hori da, azkenian pasan urtean dana ondo irtetzen zitzaidan, isa eroriko gabe, sorte ona, eta aurten justo kontrakoa tokatu da, baina Dena dela, bideaz disfrutatzen jarraituko zen. Bai, hori da, ondo entrenatzen, zaintzen, gauzak ondo egiten eta aukerak aprobetxatzen. Eskerrik asko eta sorte hon. Eskerrik asko zuri.